Kaixo, ongi etorri denoi eta eskerrik asko hemen egotearren. Ja aurkezpenian apur bat aurreatu dugu, hau da lehendabiziko mahai ingurua, abagunearen analizia kazetarien begirada, eta horretarako dakat hemen hiru kazetari, eskarmentu handi duen hiru kazetari, eskerrian Jon Olano berriatik, nire aluan Maite Ubiria kazetatik, eta eskuminean Jurdan Arretxe Notiziaz de Gipuzkoatik. Aipatzen ari ginen, nazioartea pixkat zalapartatxu dagoela, gaur ere esnatu geha, Israel eta Estatu Batuak Iranen eindoan erasotik, eta pixkat nazioarteko zurrunbilo horretatik abiatuko ea, baina baita ere burujabetzaren ideien itzulera nola berreskuratu da, nola lehen lerrora jarri dan, eta aztertuko dugu baita ere horrekin batea subiranotasuna edo burujabetzaren erronkak hemen Euskal Herrian, eta gero baita ere, egon geha baita ere aipatzen galderak asko dozela, hemen galdera asko zerrendatu ditugu, baina asmoa da eztabaida ireki bat sustatzia, eta gure hausnarketekin aletxo bat ere jartzia, mundu nazio honetan, eta nola Euskal Herritik ere aldeun eraiki, pixkat bai buru jabetzaren aletxoak, eta baita ere justizia sozialaren bide horretan ere uste dut, aitzindari, edo erreferente izan gaitezkela Euskal Herrian egiten danakin. Orduan, aipatu dut, hasiko geha pixkat geopolitikara begirada jarritxa, azken historiako edo nazioarteko azken kapituluek erakutsi digutelako, lurraldearen garrantzia nolabait lehen lerrora itzuli dela, batez ere Groenlandiaren kasuarekin ez, nola ikusi gilun, inkluso Estatu Espainoleko telebistetan ere, Groenlandiaren erabakitze eskubidearen aldeko mezuak sustatzen, eta hor gu non kokatzen gaituen, eta lehen dabiziko galdera nahiko noan luzatu izango zen, honekin zuek ze irakurketa egiten dezuen, eta ea ze faktorek eragin deuen berriz ere erabakitzeko eskubidea, edo lurraldetasunaren mezu hori lehen lerrora ekartzia. Zebirazteko, Maite. Ni hasiko naiz. Egunon guzti, mi esker honea etortzarik. Eta lehenengo hitza izango litzateke, nolabait aipatzeko anabas handi batean murgildurik dagoen testu inguru horretan, nun eraso militarrak ematen diren, eta gehien bat herriak zapaltzeko joerak oso bortzitzak indarrean dauden, desauratze prozesu erraldoi baten murgildutik, alata guztiz ere burujabetza erdigunean kokatu da. Agian burujabetza ez da kokatu erdigunean gu defendatzen ditugun parametroetan, baina onerako edo txarrerako burujabetza erdigunean kokatu da. Eta zentzu hortan, Groenlandiako kasua aipatuta, bai ikusi dugu baitare, nolabait autodeterminazio eskubideen inguruan, eta burujabetzaren aldarrikapenaren inguruan, hainbat erabilpen. Danak ez dire zilegiak eta batzuk dire maltzurrak, zuk aipatzen duzun einetik, baina ni aldekoa naiz, nolabait aukerak ematen direnean, aukera horren baitan urrengo urrats bat emateko eztabaida politikoan, eta kasu honetan baitare nolabait erabakitzeko eskubidearen alorrean nolabait markatzeko hor dagola eztabaida bat, eta han gehien bat bi aukera daudela, ez? Autoritarismoen aurrean Europar Batasunetik aktibatu da nolabaiteko burujabetzaren aldarrikapen bat, nik esango nuke oso termino defentsibotan, eta nik uste dut herriei dagokiguna burujabetzaren kontzeptu sortzaile bat bultzatzea. Esan nahi dut, Euskal Herrian, beste estaturik gabeko nazio batzuk bezala, ez dugu defendatzen burujabetza termino defentsibotan are gutxiago besteari kontra egiteko, baizik eta aildatze bat emateko gure herrian gizartearen eta herritarren eskubideak eta ongizatea erdigunea kokatua.
Eta zentzu hortan nik uste bai ikusten detela, badagola edo egongo da, ondoko urteotan, pultsu hori. Burujabetzan inguruko erabilpen batzutan gorrotagarri egingo zaiguna, adibidez eskuin muturrak arira ekartzen duenean konzeptu hori, baina badagola aukera bat, termino sortzailetan, burujabetzaren aldeko dinamikak sustatzeko, herritarrekin loturak sortuta eta kulturaniztasunean oinarrituta. Egunon, eta eskerrik asko gonbidapenagatik. Eta nik pixkat planteatzen nun, entzunez Maite oso eskema antzekoago gotetan, ez da? Azkenean aipatzen zenun, burujabetza erdigunean jarri dela, segurazki nahiko genukeen terminoetan, eta segurazki hori da berrikuntza, ez hainbeste aipatzen den estatuaren itzulera, ez? Beriziko nituzke estatuaren itzulera eta burujabetzari buruzko irakurketen itzulera baote dagoen, ez? Segurazki batzuentzat berria da, edo berritasuna da, hain zuzen, burujabetzaren ikuspegi erreakzionario bat nagusitzen ari dela orain, ez? Muga gogorrak proposatzen dituena, sujetu nazional edo herri homogeneo bat irudikatzen duena, eta kanpo politikan, ikusten dugun bezala, klabe imperialistetan mugitzen dena. Hori da berritasuna. Esango nuke, hain zuzen, burujabetzari buruzko eztabaida ez dela inoiz jun, erabatez, ez bereziki estaturik gabeko nazioetan, ez beste leku batzuetan ere, ez? Uste Paulo Gerbaudok aipatzen du asko, ez? Estatuaren itzulera erreakzionaren aurrean, aurreko hamarkadan bizi izan genuen, ez? Horren erantzun aurrerakoi bat ere, klabe estataletan ere, bai, eren izpentsatzen Sirizan, Podemosen, LFI-n edo Dilinken adibidez. Baina analize horrek adazten zuen zuzen, estatuaren beste aldarrikapen bat, burujabetzaren beste aldarrikapen bat dela, estatu subalternoena Jon Azkuneren terminoetan. Eta nik uste, termino elektoraletara ekarrita, hain zuzen dela mugimendu bat, burujabetza subiranismo, estaturik gabeko nazioen subiranismoarena, oso ondo kokatuta dagoena gaur egungo eztabaidan, batetik, aipatzen zenuen Groenlandia, printzipio politikoetan oinarrituta oso egoera koherentea bizi duelako, Groenlandian erabakitzeko eskubidea aldarrikatzea mugimendu horien ia berezko diskursoa da, eta gero elektoralki ikusten ari garelako, ia 20 urte dira SNPek irabazi zuela gobernua Eskozian eta hortxe jarraitzen du, eta maiatzeko hauteskundetan espero da hor jarraitzea. Berdin Galesen ere ematen du Playdek, irabazteko aukera izan dezakela, Euskal Herrian ere bizi dugu alako, Euskal Autonomia Erkidegoan berezik ikusten dugu alako bipartidismo imperfektu bat, non bi alderdi abertzale soberanistak ondo kokatuta dauden elektoralki, Katalunian prozesu soberanista oso bat gertatu da, ez dakit gaur egun ez ausartzen ze puntotan dagoen esatera, eta beste eskala batean ere, ikusten dugu Estatu Espainolean Benegaren hazkundea, Txuntarena, beste eskala batean, baina bai esango nuke, gaur egungo burujabetzari buruzko bi irakurketa nagusi horietan, zuzen estaturik gabeko nazioen aldarrikapen hori oso ondo kokatuta dagoela, baita bestearen kontra egiteko ere, momentuz horrein. Nik eta bain egunon, eta eskerrik asko gure eskuri gonbideagatik. Maitek esan duenaren bidetik, eta nahin baitare Jonek esan duenaren bidetik, nik uste azken 20 urtetan bizi izan dugula ilusio bat, non herriek posible zuten bide batzuk ireki, bazirudien, adibidez, Espainiar estatuan, bai, egon da, dezentralizazio 80. hamarkadan, dezentralizazio prozesu bat, Europar Batasunera begira ere hainbat eskuduntza edo hainbat kontu utzi dira Bruselaren esku, baina estatuak ez dira inoiz desagertu, eta estatuek inoiz ez dute desagertzeko asmorik eduki. Ilusio hori egon da, beste Europa posible ote zen, herriena, badagor borondate bat eta badago eskaera bat guzti zilegia dena, baina azkenean gauzak tinkatu diranean, tensatu diranean, estatuak horra agertu dira, ez? Eta gero bai, herri mailan eta mugimendu mailan agertu dira bidez, gero jorratzeko aukera izango ditugu mugimendu reakzionario horiek, nazionalista dirana, baina nazionalismoaren zentzu negatiboan, konservadorea sikiraz nuke esango, reakzionarioa eta reakziotik ere asko dutelako. Orduan, azkenan horrek eramaten gaitu,
Bigarren idean planteatu nahi dudala, eta da, zer da subirautza. Nor da subiranoa? Iran gaur goizean subiranoa zen? Subiranoa da, bueno, aitortzen dugu, badago estatu bat, forma bat daukana, teokratikoa, dakitzer, baina esaten genuen. Bueno, galde ezagun gaur Iranen, ea eure burua subirautza jotzen duten, edo ez. Azkenean, subirautza nik uste 3 faktorek markatzen dutela gaur egun munduan, eta da, elikagai subirautasuna, komunikazio subirautasuna, hau da, zu herri askea zara, baina zure komunikazio guztiak meta eta horrelako tokitatik pasatzen baldin baira, kontu zure independentzian ondagoen. Eta gero baita ere azkena badago teknologia eta guzti horren subirautza, ez? Hau da, ze puntutan, eta horrek markatzen du niretzat azken urtetan izan ditugun batez ere 2 faktore, azkena ikusten ari gara, Trumpen eta, bueno, estatu batuak beti izan dira esku hartzearen aldekoak, osea, Trumpagian, ez dakit basatiago, argiago, bintzat Trump ikusten zaio, genekien Trump Iranen sartuko zala, eta sartu da. Beste batzutan, inkluso alderdi demokrata boteran egon danean, beti izan dira gu munduko zaindari, baina sartu izan dira, ez? Eta baita ere gure kasuan ere ikusi dugu, subirautzaren kontuan, pandemia garaian, de repente ez genukan ez da maskarilarik ere. Orduan, horrelako krisialdi baten aurrean, subirau izatea ere, soberanila izatea ere hori bada. Gipuzkoan badaukagu Bexen Medical bezalako enpresa bat, non segituan bolkatu zen eta teknologia hori, eta badaukagu hori kubrituta Euskal Herri moduan, baina horrelako krisiak baldin badaude, ze punturaino gara subirauak. Eta gero, Maitek eta Jonek azaldu duten bietik, noski erabakitze eskubide hori, reglatua, egunerokoa, eskuduntzak, estatutu berria, baina baita ere, esan ditudan faktore horiek, ez, komunikazioa, eta hori guzti hori barbentzeko, ez zaigu asko gustatzen, baina defentsa gaitasuna. Hau da, guzti hori babesteko, defentsa gaitasuna, ikusi dugu Iranekin, ez dago goian, baina guzti hori defendatzeko, edo bintzat zaintzeko, behar duzu norbait izan defentsa arlotik. Aipatu dezu eta zu Jordan jodezu bai pixkat Europaren egoera aztertzea. Hemen nahiko noan gehiago hausnartu, ikusita estatu batuak egin dituen erasoak eta hartu doan estrategia geopolitikoarekin, Europako papera zein dan edo jomugan ipini da, ez? Europaren indarra edo berez onartzen zaion erabakitzeko eskumen guztiak, eta ez dakizuek ze hausnarketa egiten dezuen Europar Batasunaren ibilbidean eta estrategian. Bueno, azkenetik hasita, nik uste ikusten are gara jarrera batean, irudiko zaski lotxagarria estatu batuek planteatzen duten jokaleku horren aurrean, ez? Horretik aipatzen nuen, badagola nolabaiteko burujabetzaren aldarrikapen bat termino defentsiboetan, eta nik esango nuke termino subsidiarioetan Europako Batasunaren kasuan, ez? Groenlandiako krisiarekin horrela ikusi dugu, eta baita, hemen aipatu den pixka bat nolabait korporazioen mundu horren aurrean, delako mugazergen auzian ere bai, oso jarrera subsidiarioan eta aukerarik izan gabe edo tokia hartu gabe. Hori da, momentu honetan gure testu inguru hurbilean dugun egora, eta hori da elementu txarra, baina era berean nik uste dut bere jarrera horrek nolabaiteko kontzientzia iratzartze bat ekartzen du herritar askorendako, eta nik uste dut argi geratu dalako, menpekotasun egoera batetik eta subsidiaritate egoera batetik nekez altzaiola baita defendatu zurea, edo defentsa horren baitan aski eraginkorri izan, hemen aipatu den ildotik mundu batean nun baita estatuaren egiturak edo estatuaren mugak aldirela zapaldu edo zen momentuan agintari batek, korporazio handien mesedetan jarduten duena, erabakitzen dulako, ez? Orduan, zentzurtan nik ikuspegi nahiko ezkorra dakat Europako Batasunarekin, eta uste dute azken hamarkadetan murgildu den krisi hortan, ozka bat edo gehiago markatu dula nolabait geopolitikaren gestio horren baitan. Alde ona ikusiagatik eta bueltatuta baita ere Groenlandiako krisira,
nabarmentzea Europar Batasunaren baitan ez dagoela nola baiteko debeko bat autodeterminazio eskubidea martxan emateko, hau da Eskoziako prozesua martxan ematen baldin bada, edo bueltatuz pixka badan emarkara, eta Feroe irletan erakitzen baldin baute bere burujabetza prozesuan urratsen gehiago bat egitea, berez tratatuetan ez dago elementu bat nun agitzera ematen duen ez dela posible izango hori bezalako prozesu bat martxan ematea. Eta nik uste hori abagune bezala baliatu behar da, nolabait legitimatzeko aldarrikapen hori, gogoratzeko hainbat kasutan eta haien interesa jokoan egon direnean olako defentsa bat edo sutxua egin duten, lurraldetasuna, burujabetzatasuna eta barrekoan, gorandeako kasuan, eta zentzurtan hor badagola terreno bat lan egiteko. Egia da, Kataluniako prozesuarekin segurazki gogoeta berdin egin genuen, pentsatuta ez, nolabait eserran horrek babesa bat ematen zula, edo altzela bilakatu abantaia bat eta Europa zun jokatu, zentzurtan jokatu barzun bezala Estatu Espainiarraren bortizkerien aurrean, baina hala eta guztiz ere Eskozian, Galesen ematen baldin badero hori bezalako prozesutan ikusiko dugu ere bai, hor badagola margen bat, ibilbide bat egiteko, eta uste dut nahi eta nahi ez, nahiz eta krisi batean murgildu eta egon, momentuz ezagutzen dugun eredu bakarra da Europar Batasunekoa, horren alde lan egitea, aldatzeko lan egitea ezinbestekoa segurazki, baina bere baitan eskaintzen dituen aukera apurrak, nik uste hor daudela eta aprobetxatzeko daudela. Are gehiago, eskumimuturraren azkunde testuinguru batean horrek ere bai nolabaiteko beldurra sortzen duela Europar Batasunaren baitan, burujabetza sortzaile hori lehena aldarrikatzen nuela, nolabait alternatiba gixara termino demokratikoetan baldarrikatzea eta defendatzeak, nik uste dut plus bat ekarri dezake, gure bezalako herriek garatzen duten prozesuari begira. Zerbait, bestela... Bueno, Maiterekin bat nator, eta lehen solasaldia hasi aurretik beste gai batzuetan, baina hitz egiten genuen, ez? Adibidez, udaletxe batean zinegotzi ustel bat baldin badago, horrek esan nahi du udal sistemak ez duela balio. Ez egin marko dana da, zinegotzi hori kendu, baina udal sistema funtzionatzen du. Europar Batasunarekin ikustet gauza antzekoa gertatzen ari dela, batez ere lehen aipatu dugu ez, mundua zen norabide hartzen duen ikusita. Badago, horatzen dut, The West Wing telesaian, ja urte batzu dituenak, badago hauteskunde eztabaida bat, non Barletek hautagai eta presidente demokratak esaten dio republikanoak Estatu Kaliforniako gobernadorea da, eta berak hori defendatzen du, eta besteak esaten dio, zuek bigarren mundu gerran borrokatu zenuten, edo Estatu Batuek borrokatu zuten. Hori horrela baldin bada, zuek kapazak zarete, berak kejatzen zen, hemen Espainian ere gertatzen dan berdina, nire zergak doaz ez dakit nora, eta esaten zion, kejatzen eritzera, eta erabiltzen zuen eredua gobernadore republikara zen, nire zergak doaz, poesia eskimala sustatzera, eta ez dakit zer. Eta esaten dio, mundu gerran zuek egon zinaten? Horretaz kejatzen baldin bazara, zuk jaso duzun diru guztia itzultzeko kapazaz zara. Horan hor badago kolektibitatearen ideia bat, non nik uste gaur egungo munduan ibiltzeko beharrezkoa dugu Europar Batasuna. Horrek irekitzen du bigarren ate bat, eta da zer nolako Europar Batasuna. Nik uste kojunturaren aldetik Europar Batasuna sortu zala molde batekin, non, esango nuke, kosturak toki guztietatik ikusten zaizkio. Adibidez, erabakiak hartzeko, aho bakar sistema hori aldatzen ja badabiltzala, aldatu nahi dituztenak, eta baita ere ikustea munduaren aurrean zer nolako erramintak dauden eta nola mugitzen nahi den. Eta banoa bat eipatzera nahiko, aste honetan, nahiko arkabean pasadena, Ukrainiako krisiaren laren inguruan. Badakizue gutxi, aste bat gutxi barru, Hungarian hauteskundeak datozela. Irudi Viktor Orbanek galditzazkela hauteskunde horiek. Ukrainiak, hor badago gasodukto bat, petrolio tutu bat, non Ukrainetik Errusiatik dator, Ukrainetik pasa, eta Eslovakia eta Hungaria dator. Ukrainiak, kasualidadez, hori erasotu du. Eta horrek eragin zuzena dauka. Hungariako elektrizitatea, aipatu ditut ez, elikagaia, teknologia eta azuzait energiaren subirautza,
eta komunikazioana. Claro, horrek badauka, esan dezakegu, hori oso desleiala da. Hungariako populazioak gaizki pasatuko du. Baina parean Europar Batasuna daukana da Trump bat, Orban bat, Putin bat, ez dauketenak problemarik, adibidez, Ukrainiari negu gorrian gaza mozteko, energia mozteko. Zilegi da, kasu honetan ez da moztea, baizik eta da, hungariarrek euren faktura disparatuko zaiela, hain justu energia gutxiago daukatelako orduan. Europar Batasunak zer egin du hor, ezerrez, baina agian beste momentu batzuetan zituen perfekzio etiko horiek, esan du, hilabete falta Hungariako hauteskundeetarako alboratzen ditugu. Oharkabean pasada albiste hori, baina azkenean mundu batean gaude non kartak nola datoz. Eta horrek ez du kentzen Europar Batasuna dituen arazoak konpondu behar dituela, bentsa saiatuko, konpontza beste gauza da, baina esan dut ez, gobernantza eta bar, eta gero bakoitzak, Europar barruan dagoen estatu bakoitzak, eta berdina ez, eta izten dut horrekin, lehen aipatu da nabididarekin, telesaiarekin, Europatik kanpo Euskal Herri libre bat, Espainiar Erresumaren estatua, Frantziakoa, Belgika, Estonia berintzait, hortik kanpo zer egingo duzu eta nola, hori da galdera. Asko aipatu dituzu, Beste nahian pasatzen geha. Ez. Motx-motxean, nik uste, bat nator gauza askotan aipatu ditugu serie batzuk beste bat ekarriko nuke, eta da Borgen, ez dakit ikusten. Groenlandiaz eta Danimarkaz ari garela, eta politika idealaz ari garela, esaten askotan Borgenek irudikatzen duela politikaren irakurketa ideal bat, printzipio politikoak diren eztabaidatzen direnak, eta, dilema batzuk gora bera, horiek direla paradigmak ez eta aldiz beste serie batzuek Baron Noir eta bar dira politika zikina eta azpijokoa eta nik uste Europako Batasuna sortu eta garatu izan dela, hain zuzen, ideal baten eskeman funtzionatzeko. Eta da, potentzia mundialaren eskema bat, nun segurazki ez den vulnerablea, nun bazkide nagusia estatu batuak ondoan dauzkazun, baina gero etortzen da Trump bat bere korolarioarekin segurtasun nazionaleko estrategiara, eta hori guztian kazgora jartzen du, ez? Eta hori bereziki adierazgarria izan zen ikusten NATOren rol posible batean, estatu batuek Groenlandia okupatu izan balut, ez? Zer egingo du NATOk? Bai, bere tratatuek diotena, ez? Baloiaren jabea estatu batuak direlako, ez? Orduan, nik uste bertan goxo egon dela Europako Batasuna urte askotan bere rolari dagokionez, ez zeukalako arriskurik eta ez zegoela prest, ez olako testu inguru konbulso baterako. Berdin energiarekin, ez aipatzen genuen, hasi gera pentsatzen energiaren diversifikazioan eta burujabetza energetiko horretan, Ukrainiako iturria agian arriskuan zegoenean eta Errusiako iturria beto esan da, orduan hasi gera planteatzen, ez da, beste alternatiba batzuk bilatu behar zirela, eta zein den Europaren papera munduan, eta aipatzen nuen segurtasun nazionaleko estrategia hori, eta nik uste hor Europak rebalida importantea daukala, Trumpek argiki adierazi duelako idatziz, bere estrategia dela eskuin muturreko alderdiak sustatzea Europan, ez? Nolabait, halako injerentzia argi bat Europako barne politikan, ez? Askotan, segurazko barkabean pasatzen zaigu Moldavian hauteskundeak errepikatu behar izan dituzte Rusiaren estatu batuek idatziz jartzen dute eta ez dezer gertatzen, ez? Ordan, ez dakit ikuste garai interesanteak izan datozela, baina kokapen argiago baten behar ere. Horregatik, Jonek esan duenegatik, horregatik esaten den Hungaria Marco Rubio duela aste gutxi Viktor Orban babesten egonda. Horan Europar Batasunak horren aurrean, antzerkiaren atzean, baina mugimenduak egin ditu. Edo behintzat Ukrainiari egiten utzi. Eta izan daiteke, momentu honetan Trumpek Europar Batasunan daukan aliatu nagusinetakoa, hemendikan aste gutxitara gobernutik kanpo egotea. Azkenan zure piezak Europak nik uste badaukala zer egin, badaukala nola egin, ziurrenik hori jarri du Groenlandiak jomugan, ez? Jongo zera, zure ejertzitoa jongo dira ara, estatu batutako ejertzitoen aurka borroka egitera? Irudi hori hain potentea da, nik uste ez dugula ikusten, baina bain baduzu beste modu batera, xake taula honetan, zure fitxak beste modu batera muitzeko, eta aste honetan Eslovakia, otro tanto, eta Hungariarekin gertatutakoa, nik uste dortik handi joala.
Ja ipatu ezue lider autoritario batzun izenak, hauen diskurtsoa gaientzen ari da, diskurtso nazionalista itxiak, eskubide sozialen aurka askotan, ikusten dugu hauek ere indartzen ari diela, eta gainera erabiltzen duen estrategia askotan beldurraren paper hori erabilite izaten da, krisi ekonomiko eta sozialekin ere akaso lotuta egon leike hauek, eta ez dakiz zuek nola ikusten dezuen, edo zergatik ematen ari den nazionalismo itxi edo eskuin muturakin lotuta dagoen nazionalismo honen gorakada, bai, aipatzen dago ez, Orban, Trump, baina, estatu espainiarrian edo frantsesean ere ikusten dugu nola mugimendu batzuk badozen, eta ez dakit hauek ere agenda politikoa nolabait aldatzen saiatzen dira, eta esandako eskubide sozial horiek zalantzan jartzen. Han faktore asko badaude, ez? Hemen aipatu da momentu batean bigarren mundu gerra aipatu da, hor sortzen da nolabaiteko orden bat, nazioarteko erakunde dagokiena, orden horren higadura bat ematen da, nik gutxinez markatuko nuke 2001 inguruan eta Estatu Batuetako atentatuen ondotik terrorismoaren kontrako guda horren baitan mundu mailan martxan ematen den estrategia urak, nolabaiteko lehenengo emendakin orokor bat jartzen dio nazioarteko ordena horri, eta gero nik esango nuke kapitalismoaren globalizazio horrek utzitako AGEI kudeatzeko eta erantzuteko sortu diren arazoek nolabait bultzatu edo ospo berri bat eman diote betidanik, eta gure gizartetan eta eremu geopolitiko ezberdinetan oso presente izan diren pentsamendu horiek atzera begiratu bagenu, ikusiko genuke, ez, 20. mendean ere bai, horiek bezalako pentsamendua, proiektuak eta egitasmoak mundu zabalean garatu egin direla. Gertatzen dela da, orain badaukatela, ez nuke esango agenda mankomun bat, baina aski partekatu bat bai, eta badituzte oso korporazio handiak atzean, eta kapazitate teknologiko bat, orain arte segurazki ezagutu ez danak, eta horrek albideratzen du, barreiatze bat eta ospotze bat, orain arte ez dugula ezagutu testuinguru hurbilan, ez? Eta orduan alde batetikan badago kapazitate bat nolabaiteko buruzagi autoritario batzuk proiektatzeko horien egitasmoak sustatzeko eta nolabaiteko beste harreman batzuk markatzeko nazioarteko panoraman, eta horrekin batera nik esango nuke batez nazio batuek azken hamarkadetan bizi izan duten krisiaren ondotik mundua ez zegoen behar bezalako armatua zentzu honenetarikoan, nolabait erantzun kolektibo bat emateko, eta zirrikitu horietatik horiek bezalako pertsonaiak kolatzen dira, ez? Eta horri nik gehituko nioke gehien bat, baloren inguruko egon den galera bat, ustezko mundu ireki horrek sustatu duen ereduaren inguruan sortzen diren orfanade batzuk, zenbat herritar multzo, zenbat klase geratzen dire nolabaiteko referenterik gabe, irizpiderik gabe, eta nasi horietan oso ondo murgiltzen da eskuin muturra. Orain arte, egondan abantaila esango nuke izan da, naizta haien agendan elementu amankomun batzuk izan, zailtasunak izan dituztela historikoki, jatorriaren gatik, norberaren berezitasunen gatik, haien zentzu egoista horren gatik, nolabait estrategia partekatuak eta mankomunak martxan emateko. Baina hoin, bai ikusten da argiki badagola agenda bat, eskuin muturra badakala agenda bat mundu mailan, aurrera emateko, denon eskubideak nolabait hauzian ematen ditula, gutxien eskubideak eta interesak defendatze arren, ez? Eta hor dago koska, horri nola erantzun edo nola erantzun baino,
horren parean ze motatako utopia berriak eta ze motatako amets berriak eta ilusio berriak piztu, nolabait gizartean sustatzeko burujabetzaren aldeko jarrera baikorrak baigan egitea, ez? Da finean hemen defendatzen duguna, ez? Eta nik zentzurtan bat nator Euskal Herrian orain arte ez nuke esako irla bat garela, eskuin muturra hor dugu, Ipar Euskal Herrian baditugu hauteskundeak gertu, eta izan ditugu disgustu batzuk azken hauteskundetan, baina nik arrotasunez esango nuke baitare, eskuin muturrak ez duela kapazitateik ukan gure herritan zerrendak aurkezteko, bakarrikan bi herritan aurkeztuko ditula zerrendak, gaitasunik ez dutelako ukan, edo herritarrek eta burujabetza zentzu sortzailean defendatzen duten sektore horiek esia ezarri dutelako, eta beste alternatiba eta beste eskaintza egiten herriari jakin izan dutelako. Orduan, nik mundu konbultso horren aurrean eta dagoen tentazio horren aurrean nolabaitek beti amildegiaren ertzean murgiltzen garena esatea eta iluntasun batetik murgiltzera, nik argi pizti batzu jarriko nituzke, uste dualako gure herrian badaudela energia batzuk, gure historiatik datozenak, gure ibilbitik datozenak, gure kulturatik etortzen direnak, eta gure indarra guzia jarri behar dugu, ditugun abantai horiek edo baditugun baliabide horiek are eta eraginkorragoak bilakatzeko ondoko urte eta markadetan, zen hori izango da defentsarik onena, eta horrek segurazki albideratuko digu beste urrats batzuk ematea nolabait askapen ibilbide luze horretan. Bueno, normalean diskurso reakzionariak eta zabalduago daude ultraeskuinarekin lotzen ditugu, baina ezin dezagun ahaztu, adibidez Alemanian ultraezker erreakzionariare badaukatela, hori helenik eta behin. Eta ultraeskuina edo gehiago niri gustatzen zait diskurso reakzionariotaz lehen ere hitz egin dut. Horretaz hitz egitea, porque azkenean badago sistema baten aurka, sistelen esan dute, zinegotziaren afer hori, zinegotzione gaizki egin du, noa zuzenean sistemaren aurka. Ez da zinegotzi hori kentzea, ez dakiz zer gaizki egin du, gaizki ez, ilegal egin duelako, ez, noa sistemaren aurka, eta nik esango nuke gizartean gutxinaka badoa edatzen dijoan orban bat dela. Hau da, bigarren burmuina dela esate dute sabela, eta gero eta gehiago goaz horrekin bozkatzera, horrekin hitz egitera, eta esaten dugu, imaginatu ez, kanporano Alicanten gertatu dena etxe bizitzekin. Zuzenean, kendu Alicanteko probintziako zea, udaletxekoa, momentu bat, erakundea da arazoa, edo erakunde horretan dauden batzuen arazoa da. Agian erakundeak badauka arazoa, protokoloa agian zuzena ez delako. Bueno, protokoloa aldatu, protokoloa hobetu, zaintzak zaindu, baina zuk udaletxe bat behar duzu, zuk diputazio bat behar duzu, edo gobernu bat behar duzu. Diskurso reakzionariak egiten duena da, zerbaitegatik eta modu oso jakitun batean, agian jendeari iristen ez zaiona, baina oso jakitun batean dijoa demolizio bola batekin guztiaren aurka. Eta nik uste, momentu honetan, ni ez nator hainbeste bat Maitek esan duenarekin, momentu honetan, bai, diskurso reakzionariak kointzidentzia desente dituzte oso simplistak direnez, gauza askotan bat datoz. Baina nik beti esaten dut argi. Ze puntuteraino Trump eta Putin jarraituko dute elkarrekin. Nik uste nahiko hurbil dagoela momentu batean euren interesak talka ingo dutela. Eta orduan, salba gaitzala ez dakin, baina momentuz oso elkarrekin daude, arraro izan da, gainera gatozelako mundu batetik non Estatu Batuak eta Sovietar Batasuna historikoki ezagutu ditu bi eredu, eta orain biak elkarrekin edo ondorengo diren horiek elkarrekin ikusteak argazki batean harrigarri iruditzen zaizkigu, baina zenbat denboraz egongo dira elkarrekin. Hau da, Putinek Ukrainian ez dakiz zenbat eskuarten nahi duenean eta Trumpek nahi dituen negozioekin talka egiten duenean hor zer gertatuko da. Porque nik uste momentu horretaz baino hurbilago gaudela. Orduan, esango nuke agenda reakzionariak bat datozela, eta bai badauden lehen aipatu dugu, Orban Marco Rubio gontzan,
Trumpek abaskal jaso du, badago hor saretze bat, ez naiz hori ezkutatzen saiatzen ari, baina iritsi gara momentu bat, gainera paradogikoa da. Hau da, guzti hori nazionalistak dira, baina badaukate internazional reakzionario bat. Bakoitza bera defendatzen du, baina nahi dutenerako elkarrekin doaz. Orduan, kontradikzioa da, bueno, biztan dago. Bakoitzak bera ikusten du, gero, suposatzete aukera egongo dara hitz egiteko. Katalunian bertan, adibidez, Alianza Katalana, hurbildu zan Le Penen gana. Le Penek esan zuen momentuan Puigdemont kartzela hartu gartzela, karo, Alianza Katalanari diskurso hori, bai, Puigdemonti fakturasko pasatzen dizkio, baina Puigdemonta prision, ez. Berdina egin zuen Melonirekin, baina, karo, Melonik LGTBIQ+ kolektiboarekin diskurso bat bota zuenean, Alianza Katalana Katalunian esan zuen, ni horrekin ezin naiz larrotu. Orduan, reakzionariak dira baita ere euren artean. Hau da, badoaz reakzioak egiten, eta horren aurrean, bat Maitek esan duenarekin, eta honekin bukatzen dut, beldura sustatzen dute. Horren aurrean ez duena da balio, eta urte askotan, eta oraindik jarraitzen du, Espainiako lehen ministro Pedro Sánchezek esaten duena, ultraeskuina dator, beldurraren aurrean, beldurra sustatu. Ez, gizartearen, eta kongresuan nahi bat alderdik, hemen tartean ordezkariak dauden alderdik, esan diete, gizartearen bizitza hobetu. Gizartearen zat baliagarri izan. Bestela, momentu bat iritsiko da, non ultraeskuin hori, edo berriro diot, ultraezker reakzionari hori, agertuko dana. Merkelek esan zuen 10. hamarkadaren hasieran, akats estrategiko nagusienetako bat, gainera koalizio handia zegoenean, ez dago alternatibarik. Beti badago alternatiba bat. Oso txarra. Eta, de hecho, hango alderdia da Alemaniako alternatiba. Merkelek esan zuen ez bakarrik. Eta gian, erakunde ikuspuntutik esaten zenuen. Momentu hartan Alemanian, ezkerra eta eskuina elkar ulertzera behartuta zeuden. Baina zuk ezin duzu gizartari esan. Ez dago beste alternatibarik, bestela gizarteak hartuko du beste alternatiba bat, desente txarra nire ustetan. Nik uste hor badagola, fiskat kezka bat, zenbateraino mugimendu reakzionario mugimendu den, mugimendu Frankenstein bat den, ze aipatzen ditugu ez elementu komunak dauzkaten edo ez, nik uste badagoela garapen bat, duela urte batzuk komentatzen zen, ze zailtasun zeuzkaten adibidez Europako Batasunean, Europako Parlamentuan talde bateratu bat sortzeko, eta beraz ez ziren ez gai, ez dira mugimendu homogeneo bat, eta zorionez ez dira ondo koordinatzen, eta interes kontrajarria dituzte, eta neurri batean horrela da. Nik utziko nukeatea irekita, bakoitzak bere zitasunak eukita ere, hori agenda komun bat eukitzeko aukeran, ez? Eta nik uste ari direla horretan bide bat egiten. Dela gutxi justo, harintzan, kontu batean bilaketa bat egiten, adibidez oso adierazgarri egin zitzaidan, kontzeptu bat denoi oso ezaguna egingo zaizuna, la España que madruga. Da, artefakto politiko bat Espainian zoragarri funtzionatzen duena, ez? Horren atzean daukana, piskat ikuspegi bat, herritar onaren eta txarrarena, parasitoarena, hori guztia teorizatuta dago, eta hori Espainian ematen du oso produktu espainola dela, hori Frantziatik dator, 2007an Sarkozyk planteatu zuen lehenengo aldiz, Le Penek bere ganatu zuen 2012an, 2015an edo ustez Casadok eraman zuela Espainiara, eta gero Voxek bere ganatu du, ez? Orduan hor badaude baso komunikante batzuk, nolabait zabaltzen dituztenak edo edatzen dituztenak mezuak, ez? Eta baliagarriak direnak batetik bestera, gero norberak bere zitasunarekin, ez da? Voxek noski, bere mamian dauka espainolismoaren erreferentzia bat, eta Kataluniaren aurkako erreakzio bestela sortzea, eta horren olatuan zegoela, segurazki landu du gehiago anti-immigrazioaren ikuspegia Frantzian eta askoz garatuagoa eukizezakena, ez? Baina guztor badaude bi iturri, segurazki 2008ko krisi ekonomikotik eta ordezkaritza krisitik datorren mugimendu bat izan daitekela, nahiz eta askoz ibilbide luzeago izan Frantziako Rassemblement Nazionalena, zehazki erantzuten diona krisi egoera horri bakarrik ez, baina badagoela hortik datorren globalizazioaren aurkako irakurketa bat, eta gero dago kontrairaultzarena, eta da 2010-2020 hamarkada horretan egin diren aurrera pauso demokratiko guztien aurrean erreakzio gisa sortzen diren, eta sartuko nituzke,
migrazio krisiari buruz egiten den irakurketa izen horrekin, eta noski mugimendu antifeminista, eta gaur egun ezagutzen dugun mugimendu erreakzionario hori ezaugarritzen duten azken elementuak. Ez nik uste hortik edaten duela, eta naiz eta izan mugimendu guztiz homogeneoak, badukatela nolabaiteko askatasuna, nork bere etxeak kudeatzeko eta nork bere berezitasunak izateko. Eta horren, pixat igual aurrera nijoa ez, baina horren aurrean zer, zuk aipatzen zenuen nola zorionez eskuin muturra iparraldean, okerrez banago aurreko hauteskundeetan bigarren indarra izan zen, eta nolabait gelditu ahal izan zen, hor fronte zabalak ere sortu izan zirelako, egoeraren eta momentu historikoaren irakurketa bat eginda, ezta? Eta eskatzen zuen momentuak, pentsatzen dut orain ere eskatuko duela, baina ni hor ezkorragoa naiz, ez ote gatozen, segurazki, sintesi hamarkada batetik, mobilizazio handien eta gutxieneko adostasun batzuen hamarkada batetik, eta ez ote gauden ja, segurazki hipotesi berriak edo hipotesi ez dakit berriak dire, baina nolabait bakoitzak bere planteamenduak rebisatzeko ze batenan, ez? Zatik eta egoera batera, eta ez dakit momentuak hori eskatzen duen. Hoi nahi noan aztertu, lehen Maitek esan dugu ez, eta zuke bai lehen, hemen irlatxo bat edo izan gintezkela, edo utopia berriak eraikitzeko orduan, badakaula ez, oinarri batzuk, baina oinarri horiek zenduak dian etorkizun hurbil, ikusitxak akaso etorkizun hurbil baten, eskuin muturraren gorakadaren aurrian, hemengo irla honek badakan oinarri zendorik, individualismoaren mezu horiek ere hemen ere barneratzen ari dian, ikusten dere bai agendan gero eta gehiago sartzen dela segurtasunaren kontua, segurtasuna beti ere lotuta migrazioarekin, ez dakit nola ikusten dituzuen oinarri horiek. Nik uste gure indargune bada dugun, ez dakit, batzutan aipatzen zen, orube edo oinarri municipalista hori, horri garrantzi handia ematen diot, ez? Orain gehiago hitz egiten dugu komunitatea sortzeaz, baina nik uste gu herri mailan landu dugun nolabait harremantzeko eta baita gobernatzeko eredua, baina batez ere harremantzeko eta gizarte antolatzeko ereduak ekartzen dizkigu olako indargune batzuk, ez? Eta hortik abiatuta nik uste dut, egon dala nolabaiteko eraikuntza bat gure herrian, olako euskarriak ekartzen ditula, ez? Eta lehen aipatzen ditune hauteskundeak, eta han argi ikusten da, gero eta urrunago, urrutiago, hautatzen ditugun horiek boskatzeko egunan, Ipar Euskal Herrian eskuin muturra boskatzen dulako Parisetik, Parisek prestatzen duen papeleta bat, eta orduan badagola jende bate preste emateko boto hori, eta ez du inguru hortan nun desagertzen da gertuko lurralde, kakotxe artean, eta horren aurrean irakaspenak atera ziren, eta lortu zen olako fronte zabal bat antolatzea eta hor gelditzea, baina gero jeisten garenean eta juten garenean herriko bozetara, 158 udalerri ditugu, eta aipatzen nuen bezala, 2 hiri nagusitan egongo dira zerrendak oso egoera subsidiarioan, eskuin muturra kokatzen dutenak. Horrek esan nahi du, hor badugula indar bat, eta hortik abiatuta, segurazki, badagola zer eraiki eta nola erantzun. Berez, erantzun guziak ez ditugu, gehiago ditugu zalantzak eta galderak, eta arrisku ere bai ikusten dugu, baina arriskuen artean, niretzako arrisku bat da, planoak nahastuarena, eta hori bilatzen du agenda horrek ere bai, nolabait ez, hemen badago mailatze bat, hemen badira hauteskunde ezberdinak, hemen gauzak ezberdinak boskatzen dire, hemen eraiki honen baitan badaude solairu ezberdinak, eta horren inguruan sortzen denean olako anabaz bat, orduan bai esabatzen dire gure defentsa horiek, ez? Orduan zentzu hortan ikuste eta aldarrikatzea municipalismoa, eta aldarrikatzea herri aliantzak eratzeko behar hori premiazkoa da, eta nik uste dut alderdien eremuan ere bai sartu barko zala
nolabaiteko eztabaida hori kutsatu gabe, zarata horrengatik eta kutsatu gabe beste eremu batetan ematen diren eztabaidengatik, herri mailetan aldire olako defentsa eraginkor batzuk sortzea. Nik bederen Euskal Herrian luze zabalean ikusten du badagola oraindik ere, izango da gure orografia, izango da gure historia, izango da gure erakundetze sistema, hor badagola zer esan erantzun hori antolatzeko, eta uste dut hor bada energia bat jartzeko. Gero aipatu izun gai bat, gai izarra, segurtasuna, aldekoa naiz gauza guzi buruz hitz egiteko, baina ez usteko besteari nolabait konbertsazio publiko hori baldintzatzea. Orduan, argi baldin badego ez dugula ozten hori, termino horietan nolabaiteko eztabaida garatzea, nik uste dut gai guziekin eta erreto guzien aurrean hitza hartu egin behar dela. Eta segurtasunak ere bai eskaintzen du aukera hortaz hitz egiteko. Segurtasuna ulertzen baldin badego, herritarrei segurtapenak ematea, herritar zaintzea eta oinarrizko eskubideak defendatzea eta ongizatearekin lotzen baldin badugu segurtasunaren eztabaida, segurtasunaren inguruko diskurtso politikoa aletzea. Orduan, handikan nik uste toki ezberdin horietatik baditu elementuak nolabaiteko erantzun hori man baino zerbait berria edo eraikuntza berria egiteko, zeren hori oso importantea da, alternatiba planteatzea, ez bakarrikan esatea ezetz honi edo ez bakarrika esatea honi aurre egiteko, bai, baina gero gu badugu herri bat sortzeko, badugu herri bat eraikitzeko, badugu nazio bat eta badugu estatu bat edo Euskal Herripublika bat lortzeko. Orduan bide luze horren baitan behar dugu baita ere eraiki eta ez bakarrikan nolabait iraun edo esia jarri. Asko erabiltzen da, eta zuk ere orain erabili duzu irla adiera, eta niri ez zait gehiagi gustatzen, porque badirudi irlan zaudela eta marratzak beti inguruan egongo direla. Eta nik esango nuke ultraeskuina sendo dagoen edozein herrialdetan duela urte batzuk eure burua irlatzat hartzen zutela. Hemen, noiz, nola, zergatik, ez, guk sozialki oso garatuak gaude, giza eskubideak oso errotuta ditugu, gure gizartea prest dago horrelako mehatxu baten aurrean, egunerokoan, baina behar duena bozkatu igande horretan eta horrelakorik ez irekitzeko, ez dakit, sirenatxoa balitz bezala, marrazoak uretatik atera dira eta Irlan daude. Horregatik, batzutan pentsatzen, eta egia da, hemen Euskal Herrian oroar, gero joan gaitezke, pixkanaka sartzen herrietara eta lurralde historikoetara, baina, ultraeskuina bintzat, sigla elektoral bat moduan, nahiko, zute esango kontrolpean, baina bai, murriztuta dagoela, legebiltzar eserleku bat, EAEkoan, Nafarroan gehiago, baina ultraeskuina, eta berriro diot, ultraeskuina baino gehiago, diskurso reakzionarioa ze punturaino dago sartuta gizartean. Osa, igual, banago Bizkaiko, Gipuzkoako hainbat herritara bagoaz, ez dago, Irundik nator. Irunen kontua beste bada, kalean. Osa, nire kuadrillako WhatsAppean, Irun diot, zuk ere ongi, handitzongi, zautzen duzu. Horrek, ze itzulpen edo ze bilaka eredukiko du datorren urteko udal hauteskundeetan. Lehen esan dut, gero eta nik behintzat hori nabaritzen dut, jendeak gero eta gehiago honekin baino honekin bozkatzen du. Sentsazioak. Horregatik, diskurso reakzionarioek ez dute behar eta gerta daiteke bizi baldintzen okerretzea. Bai, etxe bizitza bat lortzea zailago dela, hezkuntza sistema ez dakizer, osakitza sistema ez dakizer, nire jabea enpresan ez dakizer, bale. Gero jarretzakegu dena bere dimensioan, beste herrialdetan zer dagoen, bale. Baina, diskurso reakzionariok ez dute sikiera okertze bat behar, sortuko dute egoera bat, sentsazio bat, non dena gaizki dago, eta botoa lortu. Dena atzegoen gaizki, ez da gutxiago ere, baina ja egin dute kalte hori gina dago, eta jartu dugu beste bide bat. Horregatik, diskurso aldetik, jakin nahiko nuke ez, lehen aipatu dugu alternatiba hitza, ez dakit, diskurso reakzionaria ez dugunok, ez ote garen momentu honetan dagoen egoeraren aurrean, gu ez ote garen alternatiba. Naiz eta orain jokua partida badirudi alternatiba hori dela, ez dakit ze punturaino diskurso hori edo diskurso horren zati batzuk, hainbat gaitan segurtasuna adibidez aipatu da, ez dakit ze punturaino
alternatiba hortik kanpo dagoen momentu honetan, ez eta agian gure erakundetan diskurso hori irudikatzen duena gehiengoa izan oraindik, Baina eske igual agian txipaldatu behar da, igual partida beste momentu batean dago. Giza ikerketek eta hauteskundeek eta argazki puntualak ateratzen dituzte. Eta puntu bateraino, zeren eta badago jende asko abstentziora jotzen duena eta iritzia badauka, eta gizartean dago, eta okindegira, arraindegira eta eskolara dijoa. Horren aurrean zer, horregatik esaten dut, eta ziur nago, Katalunian euren burua ere irlatzat jotzen zuten. Begira, alde batetik Vox sartu zen hasieran, parlamentan, eta gero Alianza Catalana bezalako alderdi bat, alde batetik xenofobiaren guzti horrekin, baina baita ere prozesaren gaizki kudeatutako ondorioen erantzun, berriro diot, sabeleko erantzun moduan. Eurek ere irlatzat zuten ziurrenik euren burua, Europako hainbat herrialde bezala. Eta barruan daude horregatik, Euskal Herri moduan, irla garela pentsatzea, arriskua eduki dezake, momentu honetan horrela da, baina arriskua eduki dezake non, lasai egon gaitezke. Eta hartu orduko, otsoa logelan. Bai, montu dut. Bai, bestela gero ja bukatzen... Begira, a ber, aipatu nahi nun, bati entzun niola. Euskal Herrian ez gerala sortzez garbiak, ez? Eta justo Jordanek aipatzen zuen, eta jendea hor baldin badago, beste nola jokatu behar dugu, ez? Bueno, diskursoa disputatu egin behar da, ez? Eta nik planteatuko nuke, zein den egoera bereziki euskal soberanismoarena, piskat gaira etorriz, baina orokorrean soberanismo globalarena, diskursoiek disputatzeko. Zein den soberanismoaren gaur egungo proiektu politikoa, komuna balego, eta piskat hasieraran joa. Iruditzen zait, oro har nahiko ondo kokatuta gaudela, historikoki, eta ez hauzaz, ez zerutik erori delako, soberanismoa garatu izan delako klabe beti aurrerakoietan eta proiektu politiko utopiko aurrerakoietan hiltzatu delako, ez? Orduan, nik uste, ez dakit antidotorik badagoen, baina soluzioak horretan sakontzea izan behar duela, nik uste hor masa badago hor, gero legamiak igual beste batzuk azten ditu, ez? Baina nik uste nolabait formula ez daukagola oso urruti. Konta egunerokoan disputa politikoari eman egin behar dela. Eta kasetaria zeaten enean, erronkak asko doz, polarizazioaren aurrian, eta gero, oain ere gaiendu da fake news esaten dana, baina, aspalditxik datoren kontua da haue bai, eta zuen ardura nola ikusten dezue une honetan? Gero eta txikiagoa. Gero eta gutxiago irakurtzen dute periodikoa, orduan, ez da horrela, irakurri periodikoa. Ez nik uste, egia disputan egotea ez dela gauza berri bat, ez? Gaur egun daukagun berezitasuna dela, gero ez da tresna gehiago dauzkagula, asko sofistikatuagoak ere, tresna egia paraleloak sortzeko, ez eta batzutan ez diren oso egiazkoak, ez? Nik uste, erantzukizun sozial bat beti dagoela kazetaritzaren aldetik, ez? Baina egia esan gaur egun dauzkagun bidezidorrekin eta, en fin, zote egun motxila hori arindu behar, jendeak ez dakitzen bateraino informatzen duen bere burua, beste bide batzuetatik, baina igual informatzen duen bere burua ere, ez, uste 2020tik bereziki jende aspertu xamar dagoela albiste txarrak irakurtzeaz, eta horrek gurean behintzat antzematen da, berrian antzematen da batzuetan, berri txarrak irakurtzeko gogo falta bat. Eta uste hori garaiaren espirituarekin bat datorrela, ez? Orduan, ardura handia daukagu, baina baliabideak ez ezagitzen beste dauzkagu. Jordan, lehen aipatzen zinun bai teknologiakin lotuta subiranotasuna, eta horrek nola garatu dezakeen baita ere herri proiektu bat, oain ikusten dira, ez? Ze enpresari handiek monopolizatzen duen teknologia hauek? Duela gutxi, asko, edabide asko, zuek sakelekoetan dakatzu ez Google Discover, sare sozialak, bazoaz beti burua galtzen zure produktua bertan aurkeztera, ez? Erakusleio bezala, jendearen gana irismen gehiago dukitzeko.
baina zuk esaten zuenaren bidetik, klaro. Metak edo Facebookek algoritmo aldatzen du, eta zure negozioa pikutara dijoa. Negozioa, pikutara dijoa, orduan, ze punturaino, eta nik uste hausnarketa orokorra da, gero jetxiko naiz gurera, edabide askok hartu dute bide bat, non bagoa zorra, etekinak atera dituzte, irismen handia lortu dutelako sare horietan, baina sarek esan dute negozioa nirea da. Zuhuntzara, dakazu produktu bat, eta zoaz ondoko erakusleiora, bertan erakustera, eta ondoko dendako erakusleioko jabeak esaten du, baldintzak aldatzen ditugu, hauek izango dira. Eta zure ekstela, diru sarrerak eta gastuak, hankaz gora guztiz. Duela gutxi, orain, urte honen hasieran, Googleek, Discoverrek, algoritmoak aldatu ditu. Nik uste, nazkatu zaretela, edabidetan hor Googleen Discoverren, gomendio honena, kardiologo batenak ez daki zertarako eta beti da horrena. Adibidez, Googleek orain egiten duena da, zuzenean, kardiologo horrek bere Twitterren edo bere Facebooken jarritako informazioa, zuzenean Google Discoverrek post hori jartzen du. Ez 11 edabidek post horren inguruan egindako albistea. Honen, karo, horretara euren estrategia bidera duten edabideak, Espainiar Estatuan badago komunitate autonomo bateko edabide bat, non hilabete bakarrean 9 milioi orrialde ikusi galdu dituen. Hori da, sekulako sarraski bat. Horretara bideratuta zegoen. Hori aldatu du, eta gurera nator. Gure kasuan, adibidez aldaketa horretan, eta nik ziur nago berrian eta garan antzeko zerbait, horretan nahiko antzeko garelako, gu informazio lokalean gaude. Ez gaude horretara bideratuta. Horrelako edukideren bat badaukazu? Bai, baina gure korea ez da hori, ez da gutxiago ere. Galerarik nabaritu dugu? Ez. Zenan komunitate bat dako zelako atzean. Zoazelako, gure kasuan, Gipuzkoako bertako informazioa, bertako kirola, bertako politika, bertako erakundeak, orduan zuet zaude algoritmoien eragiten dizute, erabat baino ez zaude, orduan, nola eraiki kazetaritza egiten. Hora, eske fake news, sikiera ez da kazetaritza hori beste gauza bada. Espainia mailan ohituta gaude ikustera, ez dakit zenbat edabide, eta batez ere erkidego jakin batean, erdigunean dagoen erkidego jakin batean, subentzioak eta esango dituzke, egunen batean ja nisikera ez dago, ez dut kazetari esango, ez dago igual sikera ja aragizko pertsona bat, dena robotak izango dira, irizpide batzuekin, adimen artifizialarekin, Sánchezen inguruko albisteak sortuko dituztenak, besteak, subentzio jasoz, baina hori ez da kazetaritza. Kazetaritza azkenean guk nabaritzen dugu, zuk herri batean, jonek esaten zuena, herri batean denda bat irekitzen denean edo izten denean, jabea jubilatu dalako. Historia horiek asko irakurtzen dira. Jendeak nahi duelako jakin, jakimina hori badago. Eta gero igual, adibidez gaur gertatu dena Irango zera, joango dira Washington Postera, New York Timesera, BBCera, baina zu badakizu, gure kasuan zu ez zaude informazio horretan lehiatzeko, emango duzu, baina zu horrenik puntakoan nahi baldin baduzu, jendeak badaki nora joan behar duen. Baina adibidez, Gipuzkoako informazioa da, edo realaren inguruko informazioa da, badaki nora joango den, eta gure eratorriko da. Zu hor gotortzen baldin bazara, eta zu hor sendo baldin bazaude, eta hori oso lotuta dago komunitate sortzearekin, etorkizuna, ez dut esango bermatuta, berriz ere, irlaren kontzeptu horretan euriko nintzatekelako, baina bidea badago egiteko. Eta nik uste, gazte jendeare bai ondokoa, porque igual ikusten du bere lagun bat izan dela Euskal Herriko txapeldun ez daki zertan, eta bertako kazetariak egiten dio reportaje bat, jendeak hori irakurri nahi du, eta gazte jendeak ere bai. Bere laguna dalako, bere klaseki dalako, bere mutu dalako, bere neska dalako, eta hor baduka, askotan oso ezkorrak era, eta jendeak ez du nahi. Jendeak nahi du, kontua da, jendeak zer eta nola nahi du, baina eraldatu daiteke nola aurkezten den kazetaritza, baina kazetaritza izaten jarritzen du. Zu maite bukatzeko ze irakurketa azkar, kilometro batzuk egin jotzen baldin baezu Frantzialdera, edo Belgika, edo Alemaniera, konturatuko zara, ez dagoela guk dugun panorama komunikatibo, eta ez duzu topatuko gurea bezalako herrialde txikiak lauka bezera dituztenak, Gipuzkoa, Bizkaia. Horrek nik uste zerbait esaten du, hau da, bai jakiminari buruz, baita kazetaritza egiteko eskarmentua badagola, eta nik uste behar dugula guretik sortu, eta guretik begiratu mundua, eta azken oharra bai, behar dugu eredu publiko bat sendoa,
Euskal Herriko 7 herrialdeak aintzat hartuko ditula, eta hortikan garatuko dula ondoko urteotan bere eskema komunikatiboa, zen hori izan bar da traktorea, eta gainerako egongo dire, gure herrian dagoen anistasuna hori ordezkatuz, eta alden eta gehien nolabaiteko olako faiken uholde horri aurre egiten, baina eredu propio bat sortzen. Bueno, uste apur bat luzatu gehala, baina hausnarketa hauekin gehatzen geha, eskerrik asko, entzutiarren eta adi entzutiarren batez ere, eta urrengo mahai ingurua hasiko da laster. Esker. Eskerrik asko.